Kaixo eta ongietorri Zurriolako butaka saiora. Donostiako zinemaldiak bigarren eguna du gaur, eta noski gaur ere pelikulen estreinaldiak izanen ditugu. Baina Zurriolako butaka saioan bi dokumental berezi komentatzeko aukera izanen dugu. Batetik, Juanmi Gutierrez gerturatuko zaigu, Baules dokumentalaren gainean hitz egitera. Eta bestetik, Oier Arantzabal izanen dugu. Margolaria lanaren inguruko xehetasunak ikusiko ditugu, ezagutuko ditugu. Maili Barberren 482 metroz goiti film laburra ere ezagutzeko aukera izanen dugu. Ikusten duzuen bezala gu prest gaude eta asteragoaz, baina aurretik iragarki bat. Geroz eta gehiago dakite euskeraz, baina erabileran jarri behar da indarra. Yo no hablo euskera habitualmente, pero entiendo bien euskera. Euskerak sormenderako ateak ere irekitzen ditu. Niretzat euskera komunitatea da. Euskera nire ama eta aitaren hizkuntza zen. Euskaldunon eskubideak errespetatzeko bidean beste pauso bat da hau. Ahalegin naiz euskara lantzen egunero eta pozik gainera. Euskera sartu dan ere egunerakotasunean eta hori niretzat lorpen bat izan da. Ni badakit Donostia euskalduna dela, demostratu ezagun Donostian euskaldunak bizi garela. Euskara nire ama hizkuntza izan ezarren, ibilbidea egiten ari naiz nirea izateko. Nik uste ere ausartu behar dela euskaraz hitz egitera. Zinemaldiko bigarren eguna eta Baules dokumental berezia estreinatzen da gaur. Eta lan horren zuzendaria daukagu hemen gure artean, Juanmi Gutierrez, zer moduz? Kaixo, ondo, esan beharko. Estreinaldirako prest altzaude, Juanmi? Bai. Bai, baina ez da lehenengo aldia, zenbagarrena da dut? 10garrena da. 10garrena Donostiako zinemaldian. Bai. Bueno, baina suposatzen dut, 10garrena izanik ere, estreinaldi bakoitza berezia izanen dela. Bai, oso berezia. Urduri nago, baina tira. Urduri zaude oraindik? Bueno, sekula ez dut ikusi pantalla hundian, ez dut ikusi oraindik. Niretzat ez sorpresa izango da, nola ematen duen pantalla hundian, ez? Claro, beti egoten zarete horren esperoan, ez? Aber pantalla hundian nola jasotzen diren kontatutako gauza guztiak. Kontatzen duzun horren artean, Leongo gizon baten historia berezia kontatzen duzu. Ze berezitasun dauka historia honek? Julian López da gizona. Julian López da gizona, guk deitzen dugu Aitona Julian. Aitona Julian deitzen dugu. Eta, bueno, bea Mexikora juntzan 1931 eta handik aurrera ez zen berririk eman Espainian zeuden bere familiari, eta Espainiako familiak uste zuen hilda zegoela Mexikon, baina ez zen hilda. Eta, bueno, ustekabez eskutiz bat etorri izan Mexikotik, esanez Julian hiltzala eta famili bat zeukala Mexikon. Eta hor sortu zen, bueno, Mexikoek ezekiten ere ez Espainian zegoela beste familia bat, eta alderantziz, hemengoek ezekitela ere ez, han familia berria egin zuela. Orduan, hemen familia bat eraikia zuen, baina Mexikora joan zen eta beste bat eraiki zuen. Bai. Bi familia izan zituen. Eta zu, Juanmi, nola iristen zara Julianen historia honetara? Bueno, hori da nola baiteko nire familiko histori bat. Bai? Nire koñatuak da Aitona Julianen biloba. Ah, bale. Eta, bueno. Orduan gertuko historia duzu, orduan. Gertuko historia, bai, gertukoa. Karo. Personala, nola bait personala. Hemengo familiko biloba bat ezaguna duzu, eta bera hasten zaizu kontatzen pixka bat gertatutako guztia. Kontatu zigun bere historia eta iruditu zitzaigun oso histori polita zen eta pelikula batean sartzeko. Paske, hasiera badago beste berezitasun bat. Zein da berezitasuna? Bueno, hasieran Espainiako familia jakin zuenean gertatutakoa, lehenengo reakzioa izan zen nahiko hotza
eta distantea, esan ez, bueno, ez... Ez diguzu kasurik egin eta beste familia bat sortu duzu, ez? Bai, eta bueno, izan zen, eta, bueno, denbora pasa da, eta bilobak hartu zutela bere gain, no sé, berriro harremanetan jarratzeko, eta, bueno, nik ikuste du dauda berezitasun bat, ez? Lehenengo belaunaldia ezetz esan zuen, eta bigarrena esan dugu, bueno, baiet, zergatik ez? Osea, bilobek aurrera eramaten dute egitasmo hau, esan dezagun. Bai. Eta dokumentalean, bi familiek parte hartzen dute. Bai. Nolakoa izan da parte hartze hori? Hasieratik baietza esan zuten, edo nola izan zen prozesu hori? Bueno, problema nagusia izan zen Espainiako familikoekin, bueno, hasieran ez zueran batzuk nahi zutela eta beste batzuk ez zutela nahi. Eta bizkaneka ez zutela nahi aldatu zuten. Bilobek egingo zuten hor lan handia, ezta? Eta Mexikoaren aldetikan nahiko baiezkoa eman zuten hasieratik. Eta, bueno, han aurkitu genuen jendea oso maitekorra, oso esperientzia polita izan zen. Esperientzia horretan grabaketaketan nolakoak izan ziren? Izanen duzu hor zer kontatua, Juanmi? Bai, oso polita izan zen. Guretzat Mexikoaren gandik izan genituen prejuizio guztiak. Bertan bera gelditu ziren, ezta? Bai. Eta orain Donostiako zinemaldian ikusteko aukera izanen dugu, baina gero non ikusi ahalko dugu dokumentala, baulez dokumentala? Bueno, zine komerzialetan seguro ezetz, baina bai zineklubetan, kulturetxeetan eta festivaletan, holako zirkuitotik bai. Zure semea Pello, desentetan egonda hemen Zurriolako butakan ere, eta berak ere film labur bat dauka, Zain, ez? Zer kontatzen aldi guzu? Bai, bene gustatu zitzaidan, kargarria, humore puntxo bat daka, estilo berezia daka ere, oso personala, gustatu zitzaidan. Aitak zer esan behar du, ezta? Xavier Leterek, Letek, gustatuko zitzaiola, seguraki. Seguro, zuko badakizu. Zinemaldian oso, ohikoa duzu hemen egotea, etxean bezala egonentzarela suposatzen dut. Izaten duzu tarterik beste pelikulak eta ikusteko? Bai. Ikusi duzu zerbait dagoeneko? Bueno, gaur... Atzo ikusi zenuen? Atzo, bai. Argentinarra ikusi nuen, eta, oso polita. Bai, gustora? Bai, komedia bada. Bueno, zure 10. esan duzu egin duzula aurten hemen zinemaldian, 11. ere badatorren? Auskalo. Ez daukazu orain eskuartean besterik? Ez, haindik ez. Bukatu berria daukate baulez, Bueno, ja egina dago, ja estrenatu da? Ekainean bukatu zen. Ekainean, pentsa, ez da inbeste denbora. Orduan atxeden hartzeko denbora behar duzu lehenengo. Beroa dago, gainik. Bale, utziko dugu orduan reposatzen, eta etorri daitezela etorri beharreko guztiak, ez da? Bueno, aipatu dugu, Pello Gutierrezen Zain film laburra, Kimuaken hautatu dute, baina beste film labur bat ere bai, 482 metroz goti, Kimuaken ez ezik, Zabaltegi Tabakalera sailean ere leian arituko da. Gaur estreinatu dute film labur hori eta bere zuzendaria Mai Barberrekin elkarrizketatxo bat egiteko aukera ere izan dugu. Ikusi. Mai Barber naiz eta 582 metroz goiti filma egin dut. 582 metroz goiti Itoizko urtegia du izpide. Filma hor hasten da, 582 metrotako kotan, hori izan zelako erabakitzen zuena zer urperatuko zen eta zer ez. Orduan, filmaketa garaian, ni konturatu nintzen, zifra horrek, paper baten gainean jarritako zifra bat zela, baina kriston eragina izan zuela zonaldeko, harri, ibai, herri eta biztanleen gainean, ez? Horrek eragin zuelako, hori, urperatuko zena eta zerez biziko zena eta itoko zena, nolabait. Orduan, filma hor hasten da uraren parean, baina gero
hortik gora jotzen du. Bi pertsonen eskutik eta zaintzen dituzten animaliekin batera. Eta nolabait itoizko urtegiaren bazterretan geratzen den bizitzari begiratzen dio. Esango nuke, bi gauza gertatu zirela batera, alde batetik galdera bat neukala, nik nire barruan, eta galdera hori zela nola bizi gaitezken gaur hemen, gertatu zena gertatuta, eta jakinda uraren azpian gure baiara dagoela, ni bertakoa naizelako, nire herria ezen ondoratu, baina oso gertu geratu zen uretatik, eta orduan nola bizi gaur egun zonalde honetan. Hau ikusita, egunero ur hauek ikusita, eta jakinda hor lur bat badagoela, ez? Hori izan zen lehendabiziko gauza. Eta bestalde batetik, neukan ere gogo handia, geratu delako zonalde oso arraroa. Eta interesatzen zitzaizkidan bi gauza zituen paisai horrek. Alde batetik ederra zen, ura ederra delako, baina mingarria era berean. Orduan, iruditzen zitzaidan oso leku potentea zela, ez? Bi gauza horiek zituelako edertasuna eta mina era berean, ez? Eta hori filmatzerako garaian interesatzen zitzaidan, ez? Zerbait ederra filmatu, maite dudan zerbait filmatu, baina era berean mingarria den zerbait. Hortik hasi nintzen, eta bi gauza horiek lotuta, orduan abiatu nintzen zer motatako bizitza posible den leku hil horretan. Eta hori uztartu nahi du filmak. Besterik gabe, igual berezia dena, iruditzen zait izan daitekela gerturatzeko modua, eta baita ere pertsona horiek daukaten mundu ikuskera agian, paisaiarekin eta animaliekin oso harreman estuak dauzkate, eta hor dago niretzat igual desberdintzen duena film hau beste batzuekiko, ez? Saiatzen ari nintzela animaliak, paisaia eta pertsonak plano berean jartzen nolabait. Zentzu horretan, zinemat esango nuke tresna bat dela. Munduarekin erlazionatzeko, mundua pentsatzeko, eta horretarako antropologiak asko lagundu dit. Heldu zen momentu bat, erabaki nuela zinema egin nahi nuela, baina ez nekien nondik egin zinema hori. Hau da, zer motatako zinema egin nahi nuen, zer kontatu nahi nuen, zergatik, eta zein zen nire erantzukizuna munduarekiko zinemagile moduan, ezta? Orduan, falta bat somatu nuen, edo behar nuen denbora bat horretaz pentsatzeko, irakurtzeko, erabakitzeko. Eta ikus antropologia ikastera joan nintzen, pasan urtean, Manchesterren. Banekielako ere antropologian ari zirela eztabaida batzuk interesatzen zaizkidan gaien inguruan. Hori, animalien inguruan, naturalien inguruan, ekologiaren inguruan, eta horregatik erabaki nuen, eta uste dut hartu dudan antropologiatik direla beste tresna batzuk zinemari gehitzeko, nolabait. Eta bi disiplinen uztartzean edo elkartzean uste dut zerbait indartsua atera daitekela. Oso pozik, egia esan. Niretzat ohore bat da Kimuakeko katalogoan egotea, gainera lagunduta sentitzen naiz, ez? Bide honetan oso zaila dena eta garestia eta asko kostatzen dena zure lanak eta aurrera eramatea, eta gainera honetatik bizi nahi baldin badut ikusiak izan behar dira eta distribuzio bat behar dut, eta orduan iruditzen zait oso aukera polita, bai. Ohore bat da, era berean. Niretzako oso garrantzitsua da lan hau hemen ikustea, esan nahi dut Euskal Herrian, ez? Euskal gizartea, batez ere nafarrak, asko
sufritu eta segitu zuen Itoizko urtegiaren afera, eta iruditzen zait orain begirada bat botatzea atzera, baina orainetik, ze bizi dagoen orain bertan garrantzitsua dela, eta nahi dut jendeak ikustea pentsatzeko eta eztabaida bat sortzeko horrelako makroobren inguruan eta zergatik diren beharrezkoak edo ez, eta zer egin dezakegun beste modu batera. Uste dut zinemaldia erakusleio izugarria dela. Ondala 92 metroz goiti bukatu nuenean, konturatu nintzen gauza asko kanpoan geratu zirela. Eta nolabait ere filma ez zela uretan sartzen, ez? Osa, azkenean 592 metroz goiti zijoala. Eta uste dut beharrezkoa zela niretzako lehen dabizi poliki-poliki sartzea, ze azkenean uste dut Itoizko urtegiarena oso mingarria dela askorentzat, eta baina, bueno, segitu nahi nuen horrekin lanean, ez? Zonaldeko norbaitek ikusi zuen filma eta esan zidan, ez dugu oraindik dolua egin. Orduan, nolabait esan nuen, hori egia da, ez dugu egin dolu kolektibo bat. Azkenean, bakoitzak bere bakardadean eramaten du sortzen dion egoneza, edo dena delakoa, edo badaude dolu egiteko milaka modu, ez? Baina, iruditzen zitzaidan, dolu kolektibo bat egiteko agian film bat egin nezakela, ez? Osa, hori gehiagizkoa da. Uste dut, orain ari naizena egiten ez dela dolu kolektibo bat. Baina, bueno, hortik abiatu zen, eta film honek artxiboa dauka iturri, edo baina baita ere egungo irudiak. Orduan, egungo irudiak, artxiboa, eta bestetik ere ametsak, jendearen ametsak. Ze ikusi nuen jende askok amesten duela oraindik urperatutako lurraldeekin. Orduan, iruditu zitzaidan oso interesgarria ez nola gure inkosientean edo ametsetan gaudenean nola bueltatzen garen leku hoietara, ez? Gure barnean daudela, azkenean. Zinemagile veterano batekin egon gara orain arte, Juanmi Gutierrezekin Baúles dokumentalaren inguruan, baina orain bere lehenengo filma estreinatzera datorren zuzendari batekin gaude. Oier Arantzabal, kaixo, zer moduz? Ondo, hementxe aurkezteko desiatzen, eta eskertuta holako plaza bat eukitzeaz aurkezteko, ez, 11an. 11 eta beste gainontzekoak, sei edabide elkarlanean gaude hemen, baina bueno, gogotsu orduan. Bai. Urduritasunik ez? Egia esan ez. Ez dakit, erraroa da sentsazioa, baina nago urduri, nago espektante, esan da bite. Espektante? Ez, baina gogo handiarekin, Bizkarreko zama hori konpartitzeko. Zu orain arte Donostiko zinemaldean egon zara, baina beste alderdi batean, kazetari lanetan agian. Bai, tokatu izan zait, bai. Eta orain nola daramazu beste alde horretan egotea? Arraro, berria da, niretzat ez, baina tira, ezagutzen nuen pixkat nola zijoan kontua, eta prentsaren leku berean egon gera demora pasatzen. Bazenekin batetik bestera arituko zinela, denei erantzuten. Bai, erantzuten saiatzen, ondo espresatzean eta ondo azaltzen dugun gure pelikula. Ziur baietz. Ari gara margolaria lanari buruz. Bai. Oier, nola okurritzen zaizu Mikel Urdangarinen inguruko dokumental bat egitea? Nola hasten da guzti hau? Nola nik baneukan gogoa edo, baneukan dokumentalarekiko gogo bat, ez? Baneukan dokumental bat egiteko gogoa, ez? Kazetaritzatik ez dabil oso urrutik? Hori da. Dokumentalgintza, bai, horregatik hain zuzen, ez? Eta ni zinema asko gustatzen zait, eta dokumentalgintza ere asko gustatzen zait. Enintzen inoiz ausartu, salto hori ematera, ez? Baina Mikelekin topo egindakoan, batu zian hainbat baldintza. Nik alde batetik Lutopetekin azkenengo 3 urteak nahiko intensoak izan dira, proiektu batzuketan ibili gelako, hainbat musikarekin lanian eta Arkaitzkanorekin, Jose Arsenperenakin. Eta bide hortan nik nire kastari izena piztuta neukan, ez? Eta ikusten nuen ofizioa, ez? Artistaren ofizioa ikusten nuen lehen pertsonan,
Eta piztuitzetan gogo bat, ez, hori kontatzeko. Eta Mikel egin topo ginuen, Alain Urrutia artistaren erakusketa batean, Santanderren, Rafarekin bio joan ginen, eta Rafa ere musikari taldekidea duzu. Rafa Rueda, bai. Eta bueno, topo egin genuen erakusketa hartan, Mikelekin, eta hor sortu zen, ez? Hor sortu zen aukera bideoklip bat egiteko, eta nik esan nion, bideoklipa baietz, baina dokumentala ere bai. Hasiera batean orduan bideoklipa izan behartzena edo hasi zineten hitz egiten. Ez hainbeste, berak oraindik hasi gabe zuen Margolaria diskaren sorkuntza, ez? Eta tira, horre Margolariaz hitz egiten hasi ginean, oraindik etzan Margolaria izena. Bere diskaz hitz egiten hasi zinetenean. Disko berriaz hasi ginen hitz egiten, berak proposatu zuen bideoklipa egin nahi zula, eta hor sortu zen, ez? Eta gero ingenun beste gelitu ginen zarautzen, eta hor ja hasiera eman genion, esan genuen, bai. Eta ze hasi zinen, zu bakarrik? Ze hor prozesu bat ere egonen da, ez zara bakarrik egon? Ez, bueno, hasiera izan zen nahiko gerrilleroa, esan dezagun. Gerrilleroa. Esan bezala baldintzatu bat ezian, ez? Mikelek ateak zabaldu zizkidan, bestalde autonomo egin nintzen, nire etapa amaitu nuen, pixkate etapa bat amaitutzat nuen, eta hasi nintzen nire kabuz lanean. Eta osagai horiek batuta hasi ginen lanean honetan, ez? Eta hasiera baten bikote dudan Larrañagarekin hasi nintzen gerrilla formatuan. Hainbat lagunekin lanean, inbertsio bat egin genuen baita ere, batez ere estudioko lana, estudioko prozesua jasotzeko, kontzertu batzutan grabatzeko, ez? Eta horrela hasi genuen, gero Maluta Films ekoiztetxea eta Ritxi Lizartza batu ziren proiektura apostu egin zuten. Apostua orduan egin zuten. Bai, eta horreketan aldatu du lan egiteko modua, ez? Eta esan dezagun talde bat osatu dugula, ez? Dokumentalaren bueltan. Oso gertuko taldea, ze lehengusua ere tartean daukazu, ez da? Iker hor daukazu? Iker Treviño, bai. Bueno, familian esaten dugu testigua pasatzen da. Hor gure aitzitza, Ibartarra Kaximiro, aitzitza zana, bueno, izarren egiten zuen lana, eta zeukan kamera, lehenengo kamarak eta horiekin bueno, trasteatzeko interes hori zeukan. Eta dazkau Super 8 grabatutako irudi desente, bai, garai hartakoak, oso zarrak, oso politak dira asko. Eta bueno, esan dezagun Ikerrek zuzendari bezala indula bere trajektoria, ez? Eta badako esperientzia bat, eta proiektu hori eman dio, hori ez, beste begirada bat, niretzako irakaslea da, ez? Eta hori bat, nola bait, Kasimiroen testigua ekarri du, niganaino ekarri du. Pentsa. Eta gainerazuk izan duzu aukera prozesu guztian egoteko. Bai. Prozesu guztia, behin grabaketak hasiak zenituztela, editatzen ere hasi zineten, hor hasten da pixka bat gidoi antzeko bat ere finkatzen, ez? Genituen hainbat gauza nahiko garbi, hasieratik. Bat, ez genula nahi egin Mikelen dokumentala. Ez da Mikel Urdangarinen dokumentala, hori ez da helburua. Da Mikel Urdangarinen inguruko pelikula bat. Hori da. Nik uste matiza hor dagoela, ez? Guri gehiago interesatzen zitzaigun Mikelek berak proiektatzen duen irudi hori. Mikelek proiektatzen duen irudi hori da universala, nire ustez, ez? Eta nola bait pelikula bada, omenaldi bat balin bada, omenaldi bada artistaren duintasunari. Edo, nahi badezu, bere maite duen hori egitera ausartzen den horri omenaldi bat, ez? Eta hori oso argi genuen hasieratik, eta identifikatu genituen hainbat gai, gakoak zirenak, eta horrekin hasi ginen lanean. Gero, ondo esan duzun bezala, puntu batera iritsita urte eta piku pasa ostean, gidoia idatzi genuen Xabier Etxeberria, Martin Etxeberria eta hirurok, eta eman genion argi narratiboak eta definitu genituen pixat guretzat, ez? Baina gidoia hori izan da guretzako, saiatu gara gidoia eskutatzen aldan gehiena,
Eta aktoreek edo parte hartzaileak edo protagonistek ez dute inolako gidoirik izan. Hori ere izan da arauetako bat. Bai. Zuk egin duzuna, aipatu duzu Alain Urrutia, margolaria bera, artista, eta suposatzen dut hortik joanen dana, baina dokumental honek ere badu berezitasun bat, eta Zuri Beltzean da egina dagoela da. Ez dakit loturarik baduen batak eta besteak. Badu lotura, baina Zuri Beltza da autoestetiko bat, ez? Eta autoestetiko horrek erantzuten dio soiltasunari eta atentzioa jartzeari, hain zuzen ere, gaiari, ez? Nolabait ere biluzten du pixkat gehiago, ez? Personajea, pelikula, eta oso bat dator nire ustez, ez? Orain ikusita irute zait autu hona izan dela pelikularentzako. Eta gero, Alaine bultzatu gaitu nolabait, ez? Bere planoak, o bere esena, hobeto esan da, montatzen hasi nintzanean, konturatu nintzen Zuri Beltza behar nuela. Hori ondo azaltzeko. Eta Zuri Beltzean hasi nintzen montatzen. Eta orduan, bueno, joan naiz Zuri Beltzean montatzen guztia, eta ikusi dut hori dela, hori nahi nuela, ez? Ondo etortzen zitzaiola historiari eta pelikulari Zuri Beltza. Aipatu duzu, historia unibertsala dela, Mikel Urdangarinen inguruan sortutako pelikula da, baina unibertsala. Horrek eramaten hau pentsatzera ez gabiltzala musikari bati buruz, bakarrik artista orokorrean, edozein artistari buruz ari garela, ez? Ez ditugula bakarrik bere emaitzak ikusten, kuadroak edo ikuskizunak edo kontzertuak, baizik eta badagola askoz ere gehiago guzti horren inguruan. Prozesuan obsesio bat izan da, Euskalduna ez da norbaitek, edo Mikel ezagutzen ez da norbaitek, pelikula ikustean sentituko duen hori aurre ikustea. Obsesio bat. Alegia, saiatu gera abstraitzen, ez? Ni Mikel ezagutzen dut, bere diskak erosi ditut, jarraitu dut bere trajektoria, baina horrek ez du balio, alegia, atera egin behar izan dut, ez? Eta begiratu, mexikar batek begiratuko luken moduan, edo italiar batek begiratuko luken moduan. Eta saiatu gera ikuspuntu hori lortzen. Alegia, pelikula interesekoa izan dadin edonorentzat. Kultura maite duen, artea maite duen edonorentzat. Hori izan da obsesioa. Eta da, hori, ondo esan dezun bezala da, guzaiatu gera hor dago personaje bat, printzipala, nagusia. Eta da, artista. Baina artista generikoki hitz eginez. Eta artista horren artista horri ahotsa ematen diote Mikelek, baina baita ere, pelikulan zehar agertzen doazen personaje guzti. Gainontzeko, badira beste artista batzuk ere biolin jolea eta hoien bizitzak eta ikusten direnak, eta Mikel pixka bat alde batera utzi, naiz eta gero berreskuratu ere Mikelekin, baina horregatik esaten duzu, ezta? Orokorrean ari gara. Mikel da zabaltzen diguna atea, eta Mikel da eramaten gaituena. Ardatz bat. Bai, eramaten gaituena bidaian, ez? Ze pelikula da baita ere, bidaia bada, azken baten bidaia geografiko bat, baina bidaia baita ere, artistaren barrukalderantz, ez? Irakurri izan dizut, bidai bat ez ezagunera. Eta Alain Urrutiari ere entzuna diot, berak zerbaiten bila badabilela, zerbaiten bila, ez dakiela zer den bilatzen dabilen hori, eta horregatik margotzen duela. Eta iristen denean, bilatzen duen hori, margotzen duen egunean, jautziko diola margotzeari. Bidai horretan dabil, ez ezaguna den bidai horretan. Nik uste hitzeiteko modu bat dela, alegia, bilaketa konstantea dela, ez? Eta oso otoitzianoa da Alainen diskursoa. Baina ondo dio, monomito bat da, ez? Monomitoaren figura da Joseph Campbell antropologak asmatutako eskema bat, eta da zirkulo bat, ez? Eta zirkulo hori da heroiaren bidaia, ez? Etxetik atera, ez ezagunera eta itzulera, ez? Eta bai, hortaz hitz egiten Alainekin hori gure dokumentalare zirkulo moduan planteatu dugu.
da eskema bat asko errepikatzen dana, pelikula edo historia askotan, ez? Personajea badoa ez ezagunera, pasatzen ditu hainbat egoera, hainbat gauza deskubritzen ditu, eta etxera itzultzen da, lehen baino beteago edo ustuago. Eta hori da pixkat, nolabait, bidaia hori, nik uste reflejo bat badala, gure pelikulan badagola zerbait hortik, ez dakit zenbateraino baino. Zuk bidai bat egin duzu baita ere? Bat baino gehiago. Bi urteko, bueno, bai, kontu honetan 2 urteko bidai bat egin duzu, eta suposatzen dut ere, ikusiko zenitula, zuk aipatzen zenitun sortzaile bezala diot, bete eta ustu egin zaituzten momentu horiek. Bai, asko ikasi dut, 2 urte hauetan ni ez dakit zinegile konsideratu naiteken dokumental bat eginda, nik oso gustora jardu naize dokumentala egiten, asko ikasi dut inguruko jendearekin, eta oraindik turista sentitzen naiz hemen, ez? Baina, bueno, oso gustokoa dut, eta gainera Ikerrekin alboan, Ritxikin eta Malutako lagun guztiekin, gero postproduzioan sonorako kidekin ere, sonora estudioko kidekin, sorte aukiet ezagutzeko fase guztik, ez? Eta hori oso aberazgarria izan da niretzako. Babestua sentitu zara orduan? Bai, eta ez. Bai eta ez. Bai, batzutan bai, eta bestatzutan ez, baina hori da, ez? Nik uste novelat idazten azezanean, edo luzemetraia bat egiten dezunean, edo denbora luze bateko hausnarketa eta denbora luze bateko lana eskatzen duen gauza bat egiten dezunean, beti daude gora berak, beti daude momentuak, baina bidaia da, ez? Eta orain beteago edo ustuago daude. Musikak ere badu indar handia, eta musikan aritu garenok ere badakigu musika ez dela bakarrik soinua, musikak soinu hori osatzeko isiltasunak ere behar ditugula, dokumentalean, film honetan, isiltasun hori entzun egiten da. Bai. Eta gauza asko entzun daitezke. Gauza pila bat, bai. Isiltasuna ez baita existitzen. Isiltasuna da egoera bat. Eta egoera horretan entzun daitezke bestela ezin daitezkeen gauzak. Eta da, guk abia puntu bezala jarri dugun puntua da. Da, mise zuria, edo orrialde zuria. Da isiltasuna. Gero, dokumentalean, Mikel Urdangarinek ez dakit nola hartu zuen hasiera batean guztia hau egia esan? Bueno... Karo, bideoklipetik dokumentalerako salto horretan, Mikelek bere burua ikusten zuen? Segituan egin genuen topo. Bai? Bai. Nik esan nion lehenengo gauza izan zen, nuela nahi egin Mikel Urdangarinen dokumentala. Horrela saituko zuen orduan? Bueno, berak esan zuen sartzekotan, olako zerbaitetan, ekarpen bat egiteko izango zala, ez? Eta gure humilean saiatu gara ekarpen hori egiten. Orain jendeari daukio, esatea egin dugun, ala ez dugun egin. Gurasoak agertzen dira ere bai? Eta nik uste hor, amaren presentziak ere baduela zeresana kasu honetan, zoritxarrez, ez dakit zerbait ikusteko aukera izan zuen edo ez, baina dagoeneko ja ez du ikusiko, orain gutxi hiltzelako, baina presentziak, amaren presentziak badu dokumentalean indarra. Bai, familiak badu indarra, ez? Eta hasieratik antzan, puntu oso importante bat Mikelen bizitzan eta Mikelen. Azkenean Mikel da artista bat dagoena 20 urte, igaro dituena 20 urte bere lanetik bizitzen. Eta 20 urte horiek aukera ematen dute hausnarketa batzuk egiteko perspektiba batekin, ez? 12 disko, 20 urte eszenatokietan, eta bizirik, ez? Eta indartsu, eta puntu hortatik beste modu batera ikusten diala iritzen gauzak, ez? Eta horretik, familiak garrantzia handia du erabakian, ez? Erabaki hartu zuen momentuan, eta lantzen dira hainbat gai horrekin, eta Mikelen gurasoak garrantzia handia dute pelikulan. Golpe latza izan da amarena, golpe latza izan da bai ekipo osoaren zat, berarekin egon gara grabatzen, ez? Eta ezagutu dugu, eta gure familiak ezagutu ditu baita ere, eta izan da, guretzako, ez dakit nola esplikatu, ez?
Eta guretzako hala izan bada, imaginatu familiarentzako. Gure aldetik ore bada, pelikula hau berari eskintzea eta hori. Eta bueno, hor dago, ama horre hongo da beti. Gainera, bere, esan nahi dut, zuk kontatzen duzun bezala, Mikelek 20 urteko trajektoria darama, baina Mikelek bere garaian autu bat egin zuen, irakasle izateari utzi, eta musikari izan. Musikari izateko erabaki hori, entzuna dizut ere, egunero hartzen duzun erabakia dela. Bai, iruditzen zaitena da... Esan nahi dut, musikari edo artista, zuk diozun ibilbide guzti honetan. Bai, da boto bat berritzen dena, nik uste, gaina artista guztiek berritzen dutela etengabe. Iruditzen zait, alde honak, are ederragoa diala, argiak are ederragoa diala, ilunak ezagututa, ez? Eta ofizio hontan ere, esan dudan bezala da ofizioaren duintasunari, edo artistaren duintasunari oda bat, edo omenaldi bat, ez? Eta alde hortatikan saiatu gera jasotzen dana, ez? Eta Mikelen eskuzabaltasunari esker, lortu izan dugu sartzea inor sartu ez den leku hortan, ez? Lortu izan dugu Mikelen barrura bidaia bat egitea gu geuk ere, artistaren zera hori, arima hori erretratatu nahian. Eta hor badago dokumental guztian oso presente dagoen zera bat, ez dakit nola esplikatu, artista heltzen duena eta mantentzen duena berean, ez? Badago zerbait artistari heltzen diona, bere barrutik, eta egiten diona jarraitzea bere artetik bizitzen eta bere artean sinisten, eta zera hori oso zaila da azaltzen. Baina ikusleak harrapatuko du eta hausnarketara eramanen du orduan. Hala espero, ez? Bai, ez da? Leku ezberdinetan egon zarete, grabatzen. Asko. Leku askotan. Okinauan ere bai. Uartean nolakoa izan zen bertako... Oso polita. Okinawa da irla oso interesgarri bat, ze da Japonia eta Taiwanen artean dagoen irla bat. Eta 1800 da, ez dakit, amaiera arte, herrialde independentea izan zen. Eta egon da Txina, Japonia eta Estatu Batuek kontrolatua, ez? Eta bertan dituzte 3 hizkuntza propio diferenteak, ez? Japoniaretik oso diferentea direnak. Eta guretzako zen momentua eta zen modua Euskal Herria kokatzeko mapan, ez? Ez genuen nahi esplizituak izan horrekin. Mexikar horrek edo italiar horrek dokumentala ikustean, dokumentala ikusiko du, artista bat ikusiko du, eta ez genuen nahi azpimarra egin euskalduntasunean. Ze guretzako edo gure diskursoan euskalduntasuna da munduan txertatuta dagoen beste bat, ez? Eta ez genio nahi horri bereziko indarra eman, baina Okinawa iristen garen momentua zan Euskal Herriaren ispilu hori egiteko momentua, ez? Eta hor Okinawa azalduz, Okinawa zer dan azaltzen dugu zer dan Euskal Herria, nola baita, ez? Eta hor da badaude artisten arteko elkarlan batzuk musika hizkuntza bezala erabiliz, oso polita dianak. Adibidez, Miako irlako artista batekin abesten du Mikelek, eta artista horrek Miako irlako hizkuntzan hitz egiten du, eta Miako irlako hizkuntza oso jende gutxik hitz egiten du. Irla hortan bakarrik hitz egiten da. Da archipelagoan dagoen irlatxo bat. Eta oso kurioso izan zen, ze kontzertua eman zuten Mikelek eta berak Najako sala batean, eta inork ez ziren ulertu hitzi. Hitza. Baina musika bai, eta jendeak hor ikusten zen musika lenguaje moduan. Okinawa aipatu dizut, entzun dugulako bertan eman edutela? Ikusiko dela? Zuen filma? Hala da. Hortan, emango da seguro, ari gara gestio lanetan non eta nola emateko, ez? Eta, nik uste, urrengo 6 hilabetetan pixkat aukera aukiko degula munduan zehar mugitzeko. Aia konfirmatzen gabiltzaia hainbat leku, eta espero dugu 6 hilabetetan hainbat jaialditara eraman,
eta gero martxoan estrenatzea pelikula. Orduan orain Donostiako zinemaldian estrenatzen dugu, zinemaldi edo jaialdi ezberdinetan ikusteko borrokan zaudetela esan dezagun. Bai, bueno, hor gaude. Baina gero martxo aldera, aretoetara. Hori da, bai, aurkeztu gain bat jaialditara, eta bueno, espero du konfirmatzea lemailen ze nun izango garen, ez? Eta gero martxoan zinema-aretoetan estrenatuko da bai Euskal Herrian, eta bai Madrilen eta Barcelona. Eta margolariaren boom guzti hau bukatzerakoan, beste proiekturik baduzu orain eskuartean, esan duzu ez dakizula zinemagile daukazun zure burua? Ez, lotza ematen du, de repente jartzen zuten, ez musikaria da, ez dakit zer da, eta kazetaria, eta zinegilea, eta gauza asko? Ez dakit nik. Proiektua badaude. Bueno, etorriko dira orduan. Badaude, lanean gabiltza, baina bueno, hori lasai hartu berdea gauzak, ez? Lehenengo hau digeritu eta disfrutatu margolaria aurkezten da jendearekin hizketan, ze nire ustez momentu gratifikanteena da entregarena, ez? Bai. Mikelek publikoari entregatzen dionean bere disko bat, eta publikoak hori bere egitea. Eta espero dugu margolaria dokumentala ere, publikoak bere egitea, ez? Hori izango litzake premiorik onena. Bueno, espero dugu orduan guk ere bere egitea publikoak eta zuek gozatzea. Zuk esan duzu bezala. Oier, plazer bat, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Plazerra nirea izan da. Eskerrik asko. Bueno, eta zuek, badakizue Donostiako zinemaldian gaude, Donostia sariak ere banatzen dira. Eta bihar, igandean, Hirukazu Koreedari emanen diote Donostia saria. Zurriolako Butaka saioan, bideokritikek tartea ere badute. Kazetari eta kritikarien iruzkinekin egindakoak alegia. Segidan, Gaztezuloko Gaizka Izagirrek eta Zinea.euseko Zigorretxe bestek egindako bideokritikak ikusiko dituzue. Baina aurretik, Urtzi Urkizuren Izarren azpian atala. Izar azpian mundua dago, izarapean zerua. Kaixo, Dani De Vito, de Vitoria-Gasteiz, Vitoria-Gasteiz, donde hacen la ley eta olako, bueno, txisteren bat egiteko asmoa nuen hasieran, baina ez dakit, oso patateroa geldituko zala agian eta larun bat gaua izaki, beste proposamen bat agian hobea izan zitekeen. Guadalajara, Guadalajara,
Guadalajara, Guadalajara. Si Rebordino se fuera con otra, lo seguiría por tierra y por mar. Si por mar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar. México, México, argi eta kolore. Bueno, eske bakizu, euskarazko telebista baten gaudenez, larunbata gauerako mariatxiak ze bestela. Baina ez zeude pentsatuko hau kasualidadeanik. Justifikatuta dago, bai, justifikatuta dago, gaur Zinemiran Baúles dokumentala estreinatzen dute, eta Baúles dokumentalearen bigarren parte luzean, Mexiko azaltzen da, eta baita mariatxiren bat ere bai. Eta beste dokumental bat ere estreinatzen dute gaur Zinemira sailean, Margolaria, Oier Arantzabalen lehen filma, eta ez dakit txuri beltzian, ez dakit Oier, zertan naizean, Margolari bat eta txuri beltzian, izan daiteke, baina ez dakit. Ni behintzat gaur aurkezpenea joango naiz, estreinaldira, Margolaria ikustera, eta amaieran kantatuko dizut Oier. Veo todo en blanco y negro, el vaso acaba siendo amigo mudo, oh, oh. Eta bihar igandea ez dago saiorik, horren bestez, etzi artea jo, etzi.pm, aio. Basque Selfie pelikula dokumentala ikusteko aukera izan dut, gaur, zuzendaria Joaquin Calderón. Lehenik eta behin, esan barret, historio polita eta interesgarri iruditu zaidala, baina nire uste apalean era okerrean kontatua. Zergatik diota, lehenengo zeri buruzkoa den esplikatuko pixka bat, dokumentalak edo fikzionek Agus Barandiaranen bizitzaren pasarte bat kontatzen digu, Agus Barandiaran korrontzi taldekoa. Kasu honetan, esplikatzen diguna edo azaldu nahi diguna da, bere familiaren baserria, 500 urte inguru uste dituen baserri bat, errepide bat eraikitzeko asmoz, baserri hori bota egin nahi dute. Orduan, azaltzen digu bere prozesu guztia, nola saiestu guzti hori, bokatuen gara nola jo, eta bar. Zergatik diot historia polita eta erakargarria dela baina era okerrean kontatua? Zuzendariak esplikatu du, behin baino goietan, berak nahi izan duela fikzioa eta dokumentalaren arteko hibrido edo, fikzioa eta dokumentala uztartu nahi zituela. Piskat, Kiarostami zuzendarian oinarrituz, edo piskat, estetika horretan oinarrituz, hori nahi egin izan duela. Baina egia da, pelikula osoan zehar azkenean sentsazioa dela, nahiz eta bi arloak edo bi generoak ukitu, azkenan ez duela inongotan sakondu, eta iruditu zait gelditzen dela pixkat tarteko uretan, eta ez zaiola gehiagik iristen ikusleari historioa era honetan kontatua. Gainera badira hainbat plano, nahiko desorekatuak nabaritu ditudanak. Adibidez, hasten da, dron batekin grabatutako plano ikusgarri bat, sekulako musikarekin, eta gero aldiz jarraian tozten planoak askoz ere xumeagoa dira, ez daude hain landuak, gero berriz sartzen dira kamara geldoan garatutako beste hainbat plano. Orduan nabaritu dut nolaiteko desoreka planoen artean, eta gero tartean sartu dituzte korrontzi taldearen kontzertuetako zuzeneko batzuk. Egia esan, niri pertsonalki trama nagusitik edo historiotik erabat atera nauten uneak izan dira. Beraz, aipatzen zuen Kiarostamiren erreferentzia, Kiarostami gaur egun ez, zinemaren historiako zinezundaria hundienetarikoa izanik, pixkat komplikatua ez, terren horretan sartzea. Oberena, berriz errepikatuko dut, historia oso polita dela, oso hunkigarria, Itziar Ituño azaltzen da, Itziar Ituño hori bai beti bezala bikain dago, nabaritzen da dena ematen duela, murgiltzen den proiektu guztietan dena ematen duela emakume honek,
baina nire uste apalean, nik uste okerreko eran kontatua, eta agian nik ingo nukena da besterik gabe dokumental formatu erabili historio berbera kontatzeko. Nik gomendatzen dudan filma Las Herederas da. Horizontes Latinoseko inaugurazioko filma izan da, Sebastiane saria baitare eman zioten atzo, eta Berlinetik sari pare bat irabazi zituen. Historia Paraguaiko berez burgesia ertaineko, esan genezake ertaineko historia bat da, eta bi emakume 60 urteko, gutxi gora berako bi emakumeen arteko historia da, nola pasioa eta desioa nola aldatu daitezken baita ere, bi emakumeen arteko maitasun historio batekin, eta jakinez gaina Paraguaiko filma dela, Amerika Latinoan homosexualitateari buruz hitz egitea ez da erresa izaten, eta horregatik filma oso zeharka, esan genezake, era modu leunean, baina oso finean, kontatzen du historia, eta horregatik oso gomendagarria da, estetika baita ere oso politia da, argilunak oso ondo erabiltzen ditu, eta batez ere gomendagarriena nik uste da aktoresek egiten duten lana oso ona da, eta gero baita ere gartzela paraguaiarrak ateatzen dira, baina ez askotan telesaietan ikusten dugun moduan, baizik eta modu naturalean, eta nik uste dut Paraguaiko filma izateko oso lan fina egin du Marcelo Martinezi zuzendariak. Ekoizpen gaina internazionala da, eta berez nire gomendioa hori izango litzateke. Zinemaldian gogo biziz ikusi nahi dudan filma Peter Stricklanden sail ofizialeko Infabrik da. Filmari buruz egia esan ez dakit asko, soineko edo ehundegi batetik ateratako historia bat da, baina ez dakit oso ondo argumentua, baina berez zuzendaria jakinez lehenago egin zuela The Duke of Burgundy eta Berberian Sound Studio estetikoki oso film erakargarriak dira. Esan genezake nahiko estetika zaharragoarekin, baina oso ondo gaurkotuak. 70ko batez ere film berezi batzuen estetika zaintzen du Peter Stricklandet, eta nik uste dut jende askok aurkituko duela filma oso polit bat. Ni berez gogo handikin nago filma hori ikusteko, eta ea jarraitzen duen Peter Strickland zuzendari britainiarrak bere modu oso estetiko eta zoragarrian filmak egiten, eta Infabrik izango litzateke nik berez hori izan dudana gogo biziz espero dudan filma, aurten, sail ofizialeko. Dagoeneko iritsi gara saioaren bukaerara. Jakin badakizuen bezala, Euskal Herriko ekoizpen baten trailerrarekin bukatuko dugu saioa. Gaurkoan, margolaria lanaren inguruko irudiekin itziko zaituztegu. Esan dizuegu lehen, bihar ez dugula saiorik izanen, baina astelenean itzuliko gara eta gogotsu gainera, dantza egiteko prest eta guzti. Izan ere, dantza filma izanen da protagonista nagusia astelenean. Bitartean, ongi pasa eta zinemaldi on! Askotan entzun izan donipe, Mikel, baina iozu aurrez iesik egin. Ez haitxe, eskapa. Baina gero, benetan otzean pentsata esate donipa. Zu, akaso iesa ez alda? Legitimoa, bertan geratzea, bezain. Zeusaren bila nabil. Eta ez duten ez topatuten,
Hori da, horrek motio eta oste, pintatu zen segidutera. Guzture geratuko anitz kuadro bategaz, eta kuadro horrek konteko basagoen nik bilatu gure nagoen hori, enagoen pinteko gehu. Mutilak, erre, pasen juntatzea bizka. Opai. Come here, everybody. Let's get together. A disfrutar sobre todo. El primer concierto, vamos a ganarnos el pan de hoy, un poco el de mañana también. Vamos a darlo todo lo que tengamos y a, sobre todo, disfrutar, sentir, escucharnos y apoyarnos. ¿Vale? Venga, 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 Mutilak, eska Mutilak. I don't see it so much as a job as a compulsive disorder. It's, you can't, you don't do it because you just want to, you do it because you can't not do it.